Eta hau, zer da hau ba? Aiama, niretzat. Bueno, honek nahiko garbi ematen du, Bueno. Ba, trapu magikoa zerrepasatxoa eta listo, Lanerako gogo askorik ez gaurkoan, Aiama, horrein honek garbi ezina dugu, Ez da kentzin, Ez da katzen, Zapata, baratu, Bai, nor da? Norekin naiz. Hei! Kaixo, Toni Lasal, izenkie, ze moduz hemen nago? Zer garbitzen amurri ere? Badakizu, zerekin behar duzu gaur, ez da? Bai, garbitu behar dut amurri osoa, Hasi naiz hori, ezakit nahi zamaitu, baina, hasi naiz, Zuek publikoa zarete? Zuek publikoa zarete? Eta 8 milion txerki bat ikustela etorri zarete? Hauzoko nekagarri bat izango da. Begiratuko dut atian. Aiama. Baina ziri monti! Bai! Bakteria eta rezia izan? Kaixo, agurtzane bakteria? Bai, horixe, agurtzane bakteria naiz. Agurtzane bakteria zara? Bai, kontxo rekontxo! Agurtzane bakteria, zer nahi duzun ba? Bakteria! Esnatu! Bakteria txiki! Ai, ama. Erabalelotan izango da, Aixue lagunok, lagunduko dira zue esnatzen? Bai! Ba, begira zue, niru arte kontatuko ditut eta gero, tentenok, ozenki, bakteria! Esaztu, Bat, bi, eta hiru! Igo, oraintxe betan. Egon bilera! Batxu, bezonez utxidazu. Azte betetxo bat, gehiago, lo egiten. Zer, tragotxo nahi duzu ala? Tantarik ez, gaztetxoek ez duzu edan behar, oso txarra daita, Ai, ze ondo sentitzen naiz beti zuri alboan, Alfredo. Ni ere bai, Maripili. Ze ondo sentitzen naiz beti zuri alboan. Ai, nire gerezitxoa. Nire basoko marrubitxoa. Ai, potoro, printxe ordina. Zu bai nire printzesa. Alfredo, Maripili. Beti oiukatzen, beti bultzatzen, beti eskupitajoak botatzen. Atxeden batatuko dut orain. 5 minutu daukago hori kasudek. Zer dau? Lurra mugitzen ari dala. Ama Virginia, baina nor zarazu? Mikrobio txikia, zer egiten duzun hor lurrean etxan da. Beste ikarren eguz izan da. Irakasle jauna, txirina jo, eta irrua botan hautxe, eta gero zapaldu lepua, burua eta dantana. Bai! Eixo, zer moguz? Hoxe politxa, ze operi, politxero. Zer zara, diabroe. Aiena, hau behitut. Zer, eskola da? Ez? Hau piroleroak, Oertatu bat, eta pupina.
Ui, ama, ze bozetek gaur hemen jaian edo. Eskolara zoazte? Ez, gaur ez da eskolara. Bihar bai, ez, gaur bertan daukago eskola, Gaur, eta kulturala, gizarte kulturala dagoen. Ai, onketik dira. Ze ondo, Zuek gore zerita, Eta ni hemen izerditan blai, Lan egiten, Ni ez naiz txotxongilolari bat edo, Ez naiz. Ni garbitzale naiz, besterik ez. Eta asmatu egin dut hori eta, liatu naiz eta azkenean, benetan ez dakit nola buka. Mikrobio presarete, bakteriak presarete, garbitzaileo presarete, bota!